Egunon, kamaraz beste aldean zaudeten guztioi. Pixkat arraroa egiten da horrela aurrean inor izan gabe hitz egitea, baina saiatuko gara. Saiatuko naiz puntu bakoitzari 2-3 minutu edo dedikatzen, ezta? Gure ibilbidea honek kolore eta marrazki bereziak dituela, 60 urteko ibilbidean kokatu dezakegula euskararen bizi berritzea. Euskararen bizi berritzearen aro moderno hau esan dezagun. Eta nolabait aro moderno horretan ematen duela izan genuela, ez da, amets gidari bat, aurrekari izan den Lizardiren esaldi batean hartuko duguna, ez da, baina nik hizkuntza larrekoa nahi haunat ere noranahikoa, ez da. Noranahiko adjetibo horretan dago nolabait esan da gako bat, ez da. Hau da, hizkuntza zaharra genuen, baina 60 urteko amets honetan, ez da, nahi izan da, usaitzen zen, bazetorrela usaintzen zen aro garaikide horretarako hizkuntza funtzio guztietarako prestatu, ez da. Nolabait, belaunaldi hark amestu zuen lausoki beda ere, baina oso zen erresolutiboz, esan dezagun, gure belaunaldikoak, hau da, euren hurrengo belaunaldikoak, funtzio guztiak, funtzio pertsonal eta sozial guztiak, bete halko genituela hizkuntza honetan eta horretarako, ez da, hasi ziren prestatzen ikastolen sorreratik hasi eta zientziarako eta komunikaziorako eta kulturgintzarako eta nolabait funtzio guztietarako hizkuntza hau prestatzen, ez da. Zentzu hortan, ibilbide hau zuhaitz bat moduan marraztu izan dugu, bereziki kanpoko hizkuntza komunitateei edo munduko beste hizkuntza komunitateei gure ibilbidea azaltzeko, eta zuhaitz horrek hainbat adar ditu, ez da, hainbat garabide esan dezagun, ez da, korpusaren adarra, hezkuntzaren adarra, kulturgintzarena, komunikazioarena, hedabideena, helduen alfabetatzearena, administrazioarena, enpresena, eta abar, ez da. Gero, bukatzeko kokapen honetan, uste importantea dela, esatea 60 urteko historia honek 2 zati dituela, eta lehenbiziko zatian jarri zirela garabideen oinarriak, eta zati horretan, nolabait, erakunde publikoen bultzada eta babesik gabe egin zela ia dena, ez da. Eta zentzu horretan, gizarte zibilaren erakundeak, gizarte erakundeak izan zirela estrategia horiek mamitu zituztenak, eta bigarren etapa batean, nolabait esan da gizarte erakundeen eta jakina erakunde publikoen arteko bultzada eta paper banaketa bati esker gaudela gauden lekuan, ez da. Metafora bat erabiliko dugu, eta da aizkorri eta urbiaren artekoa, ez da. Nolabait esan da, 60 urteko ibilbide honetan, aizkorri genuen jopuntu, baina urbiako lainopera iritsi gara, eta horrek esan nahi du, batetik, munta handiko, meritu handiko, ez munta handiko, ez baizik eta meritu handiko ibilbide bat o igoera bat egin dugula, eta mundutik begiratuta, badituela, ez dela txantxetakoa, 60 urtetan egin dugun ibilbide hau, eta bestetik, lainopearen irudiak agertzen du, badugula noraez dosi bat momentu honetan, arlo batzuk krisian ditugula, gauza batzuk birplanteatu beharrean gaudela, eta bereziki hemen belaunaldi gogoeta bat egiri zaigu, ezta? Belaunaldiak, esan dezagun belaunaldi berriak, bestelako atxikimendu modalidade bat agertzen dutela, oro har gauzekiko eta tartean hizkuntzarekiko, eta hor badugula, ezta? Nolabait gogoeta bat. Eta bestetik, belaunaldi berrienak edo gazteenek ere, 60 urteko ziklo honen ziklonekeagatik badutela baita ere, amets honen protagonista sentitzeko gurekin konparatuta bestelako kokapen bat eta bestelako zailtasun batzuk, ezta. Oso nabardura gutxikin esan da gauza guzti hauek, baina esango genuke desafioak alor askotan ditugula, gure estrategia adar gehienek dutela berpentsatuak izateko beharra, eta hezkuntzaren adibidez, ezta? D ereduarekin, D eredua momentuan desafio dugu, D eredua ez dugu garaipen, baizik eta desafio eta besteak beste gainera, horri gaineratzen zaio
migrazio prozesu azkorrak dakartzan desafioak, gaina zen zaizkio, eta hezkuntzan asko dugu berpentsatzeko. Unibertsitate arloan ere, gazteentzat momentu honetan bizitzan nahiko erabaki horrak diren urteak izaten dira hizkuntza hautuetan ere, ikusi behar oraingo unibertsitate dispositiboekin ondo goazen, zerbait aldatu behar dugun, gauza bera edabideetan, segurazko edabideetan, euskarazko edabideak pentsatzeko matrizea bera aldatzera deituta gaude, herritatik eta eskualde tokikotasunetik, eta bar, gauza asko dago hor egiteko. Eta hor kokatuko nuke baita ere, nolabait berpentsatze horren karril zentralean, nolabait gaurko gai nagusia, ez da, lan eremuko uinaldia edo uinaldia deitu diogun hau, ez da. Lau gogoeta egingo ditut, hasteko, lau arrazoi bide, nolabait, orain esango dugun hau, oinarritzera datozenak. Hauek ere, lau hauek ez dira osoak eta erabatekoak, baina ustez ekinbide honi, honen premiari oinarria ematen diot, ez da? Oinarrizkoena, behar bada, eta ulertzeko errezena izan daitekeena, ez da? Hau da, aipatzen ari garen euskararen ibilbide honetan, horma bat, edo nolabait eten garrantzitsu bat aurkitzen dugula aurrean, ez da? Eta da, hauxe, eta da, hezkuntzan inbertsio eskerga, inbertsio handia egin dugula 60 urteetan, eta bereziki azken 40 urteetan, eta lortzen ari garela, ñabardura, eskala handian, belaunaldiak ezagutzaren ikuspuntutik euskalduntzea, eta euskaldundutako belaunaldi horiek aurkitzen dutela aurrean oraindik lan eremua masiboki erdelduna dela, erdelduna eta erdeldun zailea, ez da. Uste begien bisteakoa dela, hor dagoen etena, bai? Eta nolabait urte sortzen dela, gogoeta bat, ez? Eta da honi heldu egin behar diogu. Eta hau apustu instituzional sendo bat izan behar duenek, eta belaunaldi apustu sendo bat, ez? Eta segurazko honi heltzen ez badiogu, gure prozesua lokaztuta gelditu daiteke, eta lokastearen sintoma batzuk hainbat arlotan ja nozitzen ari gara, ez. Uste zantzuak badaudela, esateko une delikatuan gaudela, euskararen ibilbide honetan, hemen ezin dugu horretan luzatu, Kike Amonarrizek bere hitzaldi batzutan inpase egoera bezala agertzen du, eta labur esateko, ez da aldi batetik, ezagutza unibertsalizatzeko pausoak ematen ari gara, eta gerturatzen ari gara errealitate horretara, lurralde zentral batzutan, esan zegoen. Baina bestetik, eta horrekiko paradoxikoki eta kontraesanean, adierazle batzuk kezkagarriak dira, ezta? Nagusiki erabileraren kurbaren ingurukoak, baina baita ere arnasgunen norabideren ingurukoak, edo telebista espazioan egin dugun atzerakada, edo kulturgintza zenbateraino den erreferentziala euskal komunitatearen erdigunean bertan eta are gutxiago kanpoan, eta abar, uste, adierazle, abisu garrantzitsuak ditugula argi gorri txikiekin piztuta, eta nolabait esan da gainera gazteengan unibertsitatean badago talaia txiki bat, ez da, urtero datozelako gazte belaunaldi berriak, eta hor sentipenak eta bar, ikusteko, lagin batzuk behintzat izaten ditugulako, ez? Eta ikusten da, badagoela gazte portzentaje importante baten gan, halako sentipen moduko bat, oso ondo formulatu gabea, baina tira, ez da, euskararen kontu hau ez dela inbesterako, eskola garaian presioa handia egin zaiela, ikasteko, baina, ez da behar bada hain serio eta ez gaudela gehiegi eskatzeko moduan, ez da? Ari da, nolabait pertzepzioa pixka bat lausotzen edo makaltzen euskararen norabide honi hartzen diogun zaporean, ez da? Eta, ez dut iluna izan dai, erreakzionatzeko gaude, da uste dut badugula horretarako gaitasun politiko, instituzional eta soziala, ez da? Uste dut oro har, lehenbiziko arrazoi bide hau, ez?
nahiko sendoa eta komunikagarria dela, eta hori, hola laburtzen dela, ez da? Izugarri inbertitu dugu, herri moduan, gizarte moduan, eta askotan pertsona moduan ere bai, hezkuntzan, belaunaldi berriak euskalduntzen, gurasoei asko eskatu diogu, erakundei asko eskatu diogu, ez? Eta esan dezagun, oker bat izan zela eta erlaxatu gaitezen, ez? Edota guazen aurrera. Eta aurrera egin behar badugu, zein dira aurrengo pausoak, ez? Nik uste, hizkuntza hau, klase politikoak eta gure klase, hainbat esparrutako eliteak ondo ulertu dezakela eta nahiko erreza dela komunikatzea, ez da? Gero etorriko da galdera, ez da? Hori nola. Bigarren arrazoi bidea, kokatuko nuke egungo euskaldunen karakterizazioa nolabait esan da, ezta? Gaur egun euskaldun gehienak erdal eremuetan ditugu, erdal famili jatorritik datozenak gutxi edo gehiago nolabait esan da, hau ere gutxi nabartuta, eta badugu euskaldun prototipo nahiko zabal bat, nolabait, esaten duena, bueno, eskolan euskaraz ikasi nuen, B edo D ereduan, apuntatu nindutelako, baina eskolako derrigortasun fase hori bukatu zitzaidan, eta euskara gogoratzen dut eskolan ikasitako hizkuntzari bezala, baina ez dut erabiltzen, orain nire familian, nire lagun artean eta nire lanean ez dut erabiltzen, eta euskara geratzen ari zait, eskolan ikasi nuen, ikasi arazi zidaten hizkuntza hura bezala, ezta? Baliteke, gero eta zabalduago izatea hiztun tipo hau, eta lortuko bagenu, sistemikoki, nolabait esan da, hiztun tipo honi nolabait ematea aukera bat, ari solte hori, solte geratzea doan ari hori zirkulu batean osatzeko aukera, pauso garrantzitsua emango dugula, ezta? Eta nolabait irudikatu hiztun horrek esan dezakela, ezta? Etorkizun hurbilean, euskara iraganeko hizkuntza bihurtzera zijoak idan, eta erabili ere familian da lagun artean ez dut erabiltzen, baina ara non lanean sortu zaidan aukera eta beharra euskarari nigan funtzio batzuk emateko, ezta? Eta baliteke, portzentaia esanguratsu batek, nolabait horrekin euskarara birlotzeko pausua ematea, gutxi edo gehiago, familian ere erabiltzen hasiz, edo bintzat seme-alabekin edo partzialki erabiltzen hasiz, nolabait hizkuntzaren zirkulua behintzat, murritzagoa edo zabalagoa, osatzeko aukera emango lioke iraganeko ari moztua izan beharrean, ez? Jardunbide hau landu ezean oso posible da, ez da, gazte prototipo batek esatea zer ari zareten niri D ereduan euskara sartzen edo euskarara ni behartzen, nire gurasoak ere D ereduan ibili ziren, eta gaur egun ez dut erabiltzen ez familian, ez lagun artean, ez lanean, zer motor saldu nahi diazuen niri, ez da. Hirugarren arrazoi bideari deituko nioke nolabait esan da antolagarritasuna, ez? Nolabait esan da, esan dezagun, erreza dela hizkuntzaren arloan, da beste edozein politiketan desideratumak botatzea, hau lortu beharko genuke, horra joan beharko genuke, baina ondorengo galdera dator, eta hau politika batean nola egiten da, ez da? Nola bihurtzen da hau instituzionalki egingarri eta antolagarri, ez? Zentzu hortan, iruditzen zait, antolagarritasun maila bat jarriko bagenie hainbat politikei, hau ez dagoela oso goian, baina ez dagoela bereziki behean ere, ezta? Esango bagenu laguna artean euskara sustatu behar dugula, edo interneten euskararen kontsumoa sustatu behar dugula, errazagoa da esatea, hori antolagarri eta indikadoretan urtez urte egingarri bihurtzea baino, ezta? Zentzu horretan, jakina antolagarriena hezkuntza arautua dugu, danok ulertuko ditugun arrazoiengatik, eta hau, lan eremuko olatu hau, nolabait, bere konplexutasun eta volumen handia gorabehera esan dezagun, honek
nahiko antolagarritasun abordablea daukala, ezta? Hemen arbelean marraztu ditugu topalabeak, topalabe taldeak egindako diagrama bat, ezta? Eta ikusten baditugu hemen lau eremu, hirutan nolait banatzen diren lau eremu, gazte helduak eta haur gazteak, hau da bi adin franja, populazio oso hartzen dutenak, eta gero gurutzen ditugu nolabait eremu formala edo eremu arautuena eta eremu ez formal edo ez arautuena, ez da, orduan dugu alde batetik hezkuntzaren eremu zabala, bestetik lan eremuaren esparru zabala, eta hirugarrenik, bi adintarteak hartuz daukagu eremu ez formalaren unibertso osoa, ez da, isialdia, eremu digitala, kultur eskaintza eta familia, ez da. Nik uste diagrama honi begiratu beharko geniokela luze, lasai, nolabait Zumalakarregik mapari gerra garaian begiratzen zion moduan, ez da, estrategia eta bizio zenarekin, ez da, behar bada marrazkia horrela jarri behar dugu, eta ikusi zein diren hankak, oinak, eta zein diren besoak, edo beste konbinaketa batzuk egin ditzakegu hemen garbi ikusiz, badirela alde guztietara datozen elkar eraginak, ez da? Baina iruditzen zait gogoeta hau egin beharrean gaudela, ez da? Arrazoi bideen zati honekin bukatzeko, nolabait belaunaldi gogoeta batean kokatzen da, ez da? Esango genuke, bai gaur egun euskalgile gotorrenek, bai espiralaren esparru zabalagoko sektoreek, eta bai bereziki belaunaldi berriek, behar dutela bizio bat, behar dutela etorkizun ikuspegi bat, askotan estrategiaz hitz egiten dugu, estrategia hitza puztua daukagu alde guztietan, baina estrategia bizioaren alaba izaten da, bai? Eta gero ekintzak estrategiaren alaba, beraz ekintzak bizioaren biloba, ez da? Hau da, bizioa, etorkizun ikuspegia, noragoaz. Azkorreko tontor hori non dago, handik da, edo areaxeagotik da, ez da? Benetan aurrera goaz, zein dire hurrengo pausoak, hurrengo ilusio mugarriak, uste dut norabidearen zentzua behar duela edo zein ekimen kolektibo funtsatu, ez? Eta zentzu horretan, euskararen etorkizun ikuspegirako material gehiago inguratu eta osatu behar dugula, baina tartean eta nahiko erdigunean lan eremuko olatu uinaldi sendoak eman diezaiokela bai gure belaunaldiari eta bereziki belaunaldi berri bati bizioaren zentzua, edo etorkizun ikuspegi baten norabidea, esan ez bezala gure aitonamonek ikastolak sortu zituzten, gure gurasoek edabideak eta administrazioa hartu dute, guri dagokigu lana konkistatzea. Oso modu nabargabean esan da, ez delako bakarrik belaunaldi berrien kontu bat, hasita gaudelako, eta bar, baina nolabait esan da errelato hori, lan eta bizi euskaraz eta hortaragoaz, uste hortaragoaz hori izan litekela belaunaldi kontakizun bat honetan. Orduan, pixka bat, ez dakit gogoan gelditu diren lau arrazoi bide hauek, garbi dago lurralde bereizgarriak sartu beharko genituzkela, baina ez gara komplikatuko honetan, gogoetaren zati nagusia egingo dut batetik osotasunari begiratuta eta batzutan Euskal Lurralde Autonomoaren pauso ahalbideei begiratuta. Iruditzen zait lau arrazoi bide hauekin, sendo xamar sentitu gaitezkela, lau hauekin eta gehiagorekin, gehitu ditzakegun beste batzuekin, sendo xamar sentitu gaitezkela gogoeta politiko bat sustatzeko, bai alderdi politikoetan, eta bai gizarte eragile nagusien aurrean, jakina da, hurrengo galdera egingo ditugula, baina hau egingo digutela, baina hau, ulertu dugu arrazoi bide hau, baina hau egin liteke, hau egiten badakigu, teknikoki hau posible da, holako uginaldi bat martxan jartzea lan eremuan, eta hor
uste dut erantzuna ematea dagokigula, apaltasunez, baina esatea, hau teknikoki egiten 20 urte daramagu. Ez gaude proiektu pilotuetan, baizik eta 20 urteetan, azken 20 piko urteetan, modu serio xamarrean ari garela metodologiak fintzen eta hau posible dela experimentatzen. Pixka bat, lau arrazoi bide hauek esan da gero, nolabait aldeztuko dugu argi eta garbi, eskala handiko operazio bat behar duela eremu honek. Ez dela kontua gai honekin eternizatzea, enpresa porcentaje mugatu batean eragiteko, inpase konplexu batean sartzen ari gara hiztun komunitate moduan, eta apustu soziopolitikoak planteatzeko gaude. Zentzu hortan, uinaldi terminoa aukeratu dugu titulu izenbururako, eta, uinaldi honek badu uinetik, badu tsunamitik, badu aldi luze baten zentzutik, 3 horietan daude behar bada saiestu nahiko genituzkeen implikazio semantikoak, baina aldi berean 3etan, uinean, tsunamian eta aldi luzeko zentzuan daude adierazi nahi dugunean integratu nahiko genituzkeen esanahiak ere, ezta. Zentzu hortan, hemendik aurrera, hurrengo puntuetan, nolabait kolore batzuk emango ditut, o kolore batzuk ematen saiatuko naiz planteamendu honi. Beti ere esan da, ezta, Eusko Jaurlaritza badakigu arlo hau arlo honi helduta plana prestatzen ari dela, iruditzen zait oso norabide egokian egindako lana dela, beraz, puntu hauek ez direla ez ezeren kontrapisu izan nahi, ez da ere lesio kutsuz egindako ezer izan nahi, baizik eta norabide berean egindako ekarpen izan nahiko luketela, ezta? Behar bada euskalgintzan inoiz egin dugun artikulazio lanik zabalena eta sakonena eskatuko digula honek, ezta? Zeren artikulazioa 5 eragile aipa ditzakegu. Batetik, esparru handiko erakundeak, Jaurlaritza, Diputazioa, Nafarroako Gobernua, Iparraldeko Elkargoa eta bar, eremu handiko erakunde publikoak, tokiko erakunde publikoak, udalak, tokiko euskararen mugimendua, euskara elkarteak eta gainerakoak, laugarrenik nazio esparruko gizarte ekimeneko euskalgintzaren sare osoa, eta 5. Beso teknikoa. Boskote hau 3 ere ekarri genezaken, esan genezaken, erakunde publikoak, gizarte erakundeak eta beso teknikoa, baina 5 aipatu nahi izan ditugu garrantzitsu iruditzen zaigulako nolabait esan da, esparru handiko erakundeak eta tokikotasunari dagokion esparrua bateratu edo artikulatu behar ditugula adieraztea, ezta? Zentzu hortan, iruditzen zait, eta hau ere izan liteke titulartxo bat, ezta? Tokiko esparruan antolatu ditzakegun indarrak, esparru handiko erakunde publikoak, eta esparru handiko euskalgintzaren indarrak norabide honetan eragiten jartzen baldin baditugu, kapital handia daukagula, munta handiko egitasmo luze bati ekiteko. Kapital humano eta kapital instituzional handia daukagula. Egingo nuke afirmazio hori. Hau ez da zehazki lan eremuko gai bat, zabalagoa da, baina iruditzen zait egin behar duguela nolabait izan da gure euskalgintzako eragile publiko, sozial eta abarren kokapen, legitimitate eta funtzioen mapa osatzeko ahalegin bat. Hemen gogoeta instituzional konplexu bat egitera uste dut deituta gaudela, estatuari lotutako erakundeak, kapitalari lotutako erakundeak, gizarte ekimenari lotutako erakundeak, zituguna ahaztu behar publiko-pribatu binomioan, uste dut irakurketa instituzional konplexuak egin behar dugula gaurko gizartetan, eta are gehiago gure herrigintza eta tartean euskalgintza ulertu nahi baldin badugu. Hori da bat, ezta? Eta gero eta onartuagoa dagoela, oin publikoko eta oin sozialeko erakundeak gidaritza partekatu behar dutela gauza askotan, eta gure azpiegitura funtsezkoak bietan ditugula, eta baina hori izan da gero,
beste gogoeta bat egin nahiko nuke hemen. Eta da, bale, ados, baditugu euskararen gizarte erakundeak, korpusa, hezkuntza, hedabideak, aisialdia, azparro guztietako lan teknikoa egiten. Baditugu baita ere, oin publikoko erakundeak beste azpiegitura lan garrantzitsu batzuk egiten. Hau da, euskararen unibertsoa oso erakundetua dugu, ados. Baina, beste dimentsio bat ahuldu zaigu, ezta? Eta da, nolabait esan da, mugimendu dimentsioa. Eta euskararen bizi berritze prozesu honek, erakundetze dimentsioaz gain, mugimendu dimentsioa ere behar du. Euskararen ametsaren erregaia ekoiztu eta taupatu behar dugu belaunaldietan, gizartean. Eta amets baten erregaia taupatzea nolabait mugimendu dimentsioa da. Eta horixe daukagu nik uste osatu gabe, euskalgintzaren indartze tekniko erakundetze indartsu horren ifrentzu bezala nik uste. Esan dezagun euskalgintzaren arrakala politiko armatu estrategiko sakonaren aroa nolabait bukatu delarik, pentsatzea dagokigula aro berri honetan, euskararen ametsa auspotuko duen gizarte mugimendua nola eratu. Euskararen ametsa gizartean taupatu eta barreiatuko duen mugimendu zibil, autonomo eta bere gain bat behar dugula esango nuke. Eta hori gabe erakunde publiko eta sozialen politika dimentsioarekin soilik. Ez diogula erantzungo datozen 10 aldietako dugun desafioari. Hau badakit asko nabartu beharko genukela eta beste ponentzia multzo bat beharko lukela espezifikoki gai honek. Eta are gehiago esateak, hau nola, ze doinu, ze eratze mota, ze ekintza sozial mota beharko lukeen eta bar. Baina nolabait uste dut, nolabait mugimendu honek beharko lukela bere doinu propioa, doinu zeharkatzaile bat, eta egin beharko lukela funtzio animatzaile, indar eta ipar emaile bat, eta zentzu hortan nolabait 3 zirkulo marraztu beharko genituzkela, ezta? Batetik erakunde publikoak, bere lana egiten eta haiek kudeatzeko lehiatzen diren alderdi politikoak, multzo oso bat, alderdi politikoak, erakunde publikoak. Bestetik euskararen gizarte erakundeak, bizi berritzearen hainbat azpiegitura funtzio tekniko betetzen sektore guztietan, eta hirugarren, ez dakit hirugarren hanka, ez dut esaten hau horrela erakundetu behar duenik, ez? Behar badazkoz transversalagoa izan behar du, beste modu batera katalizatu behar du, baina nolabait izan da, badago hirugarren dimentsio hau, ez da? Mugimendu zibil bere gain bat nahiaren erregaia ekoizten nolabait izan da, ez? Imaginarioa elikatzen eta hizkuntzaren amets hori taupatzen, ez? Nik uste hirugarren dimentsio hau osatzea dela gure euskalgintzaren gaur egungo zeregin behinenetako bat, ezta? Hau esan da gero, gatoz puntu delikatu batera, eta da apustu politikoaren tamainaz, ez? Garbi dago honek diru baliabide, arautze eta planifikatze sendoak beharko lituzkela horrelako uinaldi batek, eta badakit Eusko Jaurlaritza plan bat prestatzen ari dela eta izugarri posten eta animatzen hau horrek eta ikusteak gainera zen norabidetan doan, baina hitz egin nahiko nuke ahaleginaren eskalaz. Eta tesi oso bat dago hemen, ezta? Eta da, analogia bat eginez, Guggenheim edo AHT, abiadura handiko trenaren terminotan nolabait, analogiakoki hitz egin beharko genukela adibide hauekiko iritzi politikoa aparte utzita, ezta? Alegia, erakunde batek esan dezake, esan zuen bezala garai baten, kultur politikaren ildoak oso ondo daude eta danak garatu behar ditugu, baina guzti hori ez gain, Guggenheim egin behar dugu, Jaun Andreok,
Eta horrek eskatzen du berariazko inbertsio bat, beste inbertsio guztiak edukituko dituena edo ez dituena, baina honekin serioagoaz, ezta? Edo abiadura handiko trenaren kasuan, apustu horrek ez du esan nahi beste garraio bideak hobetuko ez direnik, edo errepideak zainduko ez ditugunik, baina abiadura handiko trena belaunaldi arteko apustu estrategiko bat da gobernu batean, ezta? Horrelako zerbait irudikatzen dugu lan eremuan egin behar dugun uhinaldiaren apustu inbertsio politikoa irudikatzen dugunean, ezta? Eta behar bada puntu honetan lagundu ezaiguke diagramatxo bat egiteak, ezta? Alde batetik nolabait esan dezagun ditugula erakunde publikoak, hainbat laukitan jarriko ditut, besteak beste lurraldeetan ere zatikatuta gaudelako, eta erakunde publikoiek sortutako azpiegiturak, ez da azpiegitura publikoak, unibertsitatea dela, EITB dela, eskola publikoa dela, administrazioen beste hainbat adar, bai? Eta nolabait, erakunde publiko hauek elikatzen eta bere gobernetzako lehiatzen, noski alderdiak, alderdi politikoak, bai? Hori, bueno, alde oso bat dugula, ez da? Bigarrenik, nolabait izango genuke, ditugula gizarte erakundeak, eta hemen ere, lehen aipatu ditugun sektore guztietan ditugula euskararen gizarte erakundeak azpiegitura lanak egiten, ez da, korpusean jarraitzak euskaltzen dia Elhuyar eta abar, hezkuntzan ikastolen mugimendu eta abar, bueno, bai, aisialdia, kulturgintza, edabidegintza, jakina, eta abar, bai, hemen nazio esparruan eta bai tokikoan, beraz, ditugula nolabait bi esparru hauek, hirugarrenik esango genuke, eskemari nolabait gaineratu behar diogula guzti honekiko elkar eraginean, mugimendu dimentsioa. Nabartu egin beharko litzateke hemen, ezta? Hau da, hau ez da beste aktore bat, beste eragile bat, bai? Hauek dimentsioak izateaz aparte, aktore eragile jakinak ere badira, ez? Segurazko katalizatzaile batzuk eta beharko ditu, ezta? Ez nahi zaila beste hirugarren aktore bat sortzeaz, bai? Edo eragile multzo bat sortzeaz, baizik eta dimentsio hau, bai, antolatu, bai, eta katalizatzeko mugimendua sortzea. Nik uste behar bada, grafika honekin apur bat hobeto ulertu litekela esan nahi genuena. Aurretik esan dugun honek, dakar, nolabait, aurrekontu, ahalegin tekniko, politiko eta sozial handi bat eskatuko lukela, eta akordio politiko sendo bat beharko lukela ibilbide hau martxan jartzeak, ezta? Badakigu ze momentutan gauden, bai? Baina esan beharrekoak esan egingo ditugu, ezta? Saiatu egingo gara transmititzen, ezta? Tesia, nolabait esan da, momentu honetan beste hainbat arlotan nahiko sendo gaudela, euskalgintzan, badugula gaitasun politiko zeharkatzaile potentzial bat, erreala baino gehiago potentzial bat, momentu honetan gainera, edo ziklo honetan, jarduera armatuaren amaierarekin, askotan ez garela oso kontziente ze baldintzate aukera politiko berri irikitzen diren, bereziki euskaltasunaren zuntz existentziala ukitzen duten gai hauetan, ez? Eta galdera egiten dut, pandemiak ireki behar ote digu aukera berri hauek benetan inauguratzeko? Edo eta aitzitik, alderantziz,
jadanik gehienok asko bintzat pentsatzen ariko zareten moduan, ez da, beherapen doinuan are gehiago urrunduko du pandemiak eta pandemia osteak apostu politiko honen ahalbidea gehienez ere lehengotik gertu geratzeko arrazoi edo faktore edo argudio bihurtuta. Hau urtarrilean aipatu genuenean, egon zitekeen iritzi bat, esanez, bueno, akordio politiko sakonik ez dugu behar hau bultzatzeko, jaurlaritzan eta erakunde nagusi batzuetan karril honetan jartzen baldin bagara, ez dugu horrelako konplikazio politiko handietan sartu beharrik badugu aski indarra hau bultzatzeko, ez? Bagenuan urtarrilean ere susmoa ezetz, nolabait munta handiagoko hitzarmen politikoa beharko genuela apustu honen tamainari eusteko. Nolabait gutxienez, historikoki euskaltzaletasunarekin engaiatuenak diren bi mundu politiko abertzale hoien artean mamitu behartzela akordio politiko bat, eta edozein kasutan herri honetako sensibilitate politiko garrantzitsuenetara zabalik. Hau urtarrilean aipatzen genuen, uste dut orain maiatzean ez dagoela zalantzarik. Pandemiaren ondorioek taula mugitzea ekarriko dutela. Beste behin aukera asko ditugula hizkuntza politika nahikotasun mailara iritsi ezinik geratzeko, eta sakoneko akordio politikoen bila jo behar dugula. Pandemia ostea izan diteke faktore perfektua euskalgile askoren betiko susmoak berresteko, eta gai hau ere hor geratzeko, politika erdipurdiko batean, eta AHT-aren eraikuntzari ekin beharrean, esateko, euskotren hobetu behar dugu, eta errepide sarea indartu behar dugu, eta jakin ez dugu zer horren kontra, baina pandemia osteko garaian ere, uste dugu lehentasun politikoen gogoeta bat egin behar dela, ez da? Ez gara ari hizkuntza politikako sailordetzaren diru banaketaz, eta ulertzen dugu horko ezintasun segurazko, horko ezintasun erlatiboa, ez da? Bi aldetatik enfokatu litekelako hau, ez? Batetik, gobernuan hizkuntza politika gidatzen dutenek beren gobernu buruari lehiatzea, ez? Neurtzea zenbateraino eskade zaioketen gehitzea edo gutxitzea, hori izan liteke aukera bat, eta hor, ulertu behar ditugula, ezintasunak eta zailtasunak, eta beste aukera bat izan liteke, beste leku batetik gaztea. Eta, hau da, gobernuko alderdiak goitik norabidetuko dituen itun politikoa sukaldatzetik hastea, ez da. Naizta denbora gehiago eskatu, ez. Bigarrenetik jo beharra aldeztuko dugu argi eta garbi ponentzia honetan, pandemiaren aurretik ere aldezten genuen moduan. Uste dugu beste geometria politiko bat bilatu behar dugula uinoaldi honi ekiteko, ez? Eta badakigu pandemia oste honek gure buruetan eragin duela eta aurrekontuetan ere eragingo duela. Baina, badira arrazoi sendoak abagu honetan, euskararen abagu honetan, nolabait euskaltzaletasunetik gertuen dauden bi mundu politikoak mahai batean esertzeko eta galdetzeko, zer egin dugu, nun gaude, noragoaz, eta diagnostiko bat partekatzeko eta norabide bat adostuta akordio zabalago baten bila joateko. Uste dut, gordin hitz egitea dagokigula denoi, euskararen ibilbide honetan. Gordin, herri gisa egin dugunaz, egin ez dugunaz, egin behar dugunaz, eta aldi berean malgu, aldi berean elkarlan praktikorako malgu, ez? Eta galdetzen dut, egin ote dezakegun, ez da? Hau, gogoeta gordin eta malgu hau, trabatu gabe, orain arte asko, ez? Nolabait izan ditugun jarreretan, leporatzeetan, frustrazioetan, maximalismoetan, justifikazioetan, eta oro har izan dugun arrakala politiko sakonak sortu dituen ariketa psikologiko guzti horietan. Ez da, nik uste dut baietz, egin dezakegula. Behar bada ez trabatu gabe, baina bai, trabai horietatik harago begiratu dezakegula
gordin eta malgu, ezta? Ez gaude hamarraldi bat galtzeko. Uste dut ez gaudela hamarraldi bat galtzeko. Badakit segurazko honek momentu honetan agintarientzako ur korrontearen kontra egitea eskatuko lukeela, eta segurazko ur korrontearen kontra zaudenean hondartzan ez duela egin behar hori, automatismo hori, baizik eta albora egin behar duzula, ez? Eta albora eginda dagoela irtenbidea behar bada, eta gaur egun albora egitea geometria politiko berri bat sukaldatzen hastea dela. Ez bakarrik uinaldi honi begira, baizik eta uinaldi hau erdigunean hartuko duen hizkuntza politika zabalago baten aro bat zabaltzeari begira. Udalek ere hemen paper garrantzitsua jokatu behar dutela uinaldi honetan, bai euskara zerbitzuek, baina ez derrigor bakarrik euskara zerbitzuek, kasu askotan udal gobernuetan planteatzeko gaia izango dela, garapen agentziak, udaleko beste sektore batzuk, mankomunitateen rolaz aztertu behar dugula, kasu hipotetiko bat planteatzen dut hemen, ezta? Imaginatu enpresa bat, bai, hemendik urte batzuk dela, uinaldi honetan martxan hasi dena, eta segurazko martxan hasi da, eragile multzo batek animatuta, ezta? Bat, edo jaurlaritzak patronal sindikatuetatik doinu mezu politiko bat iritsi zaiolako uinaldi bat serio hastera doala, eta hasi dela, eta giro batek bultzatu delako, bat, bi, zerga pizgarriak dituelako, hiru, udalak deitutako bilera baten animatu zelako eta karril hortan ari horri heldu ziolako. Lau, herriko euskara elkarteko eragileek enpresako jende bat zuzendaritzan animatu delako. Bost, herri hortako ikastola edo eskolako guraso talde batek enpresan irizmena izan duelako, edo abar, ezta? Edo guztien baturagatik, ez? Eta behar bada, hirugarren puntu hori, hau da, udalak bilera batera deitu zuela, eta hor, ari bati heldu ziola gerenteak, eta hortik poliki-poliki joan zela sartzen, gertaliteke kasu batzuetan, beste batzuetan ez. Baina udalak deitu egin behar du, nolabait izan da, ezta? Bilera hori, ezta? Nolabait, bete egin behar ditu funtzio batzuk, udal horretako enpresak identifikatzen, sailkatzen, konbokatzen, animatzen, jarraipena egiten, behar bada herriko enpresen topaketa urtero antolatzen, eta abar, herri horretako euskalgintza sozial antolatuarekin batea kasu askotan, ezta? Nik uste udalen lan saskian leku bat eskatzea datorrela gai hau, eta horrek koordinazioak hobetzea eskatuko duela, eta bestetik udalei lan bat gehiago eskatu bakarrik ez, energia berri bat, horizonte berri bat ere eskaini dezaiekela, ezta? Uste dut, zer esanik ez, batetik euskara elkarteei aukera bat dakarkiela beren lana berpentsatzeko, funtzioak zabaltzeko, mugimendu dimentsio aktibatzeko, eta pixkat astintzeko, ez? Hau da, agitazioa ere, tokiko agitazioa ere landu behar dugula uinaldi honetarako, eta, euskara elkarteak aipatu ditut, baina oro har, euskara aldetik sortutako taldeak, euskaltzaleen kluster txikiak, edo, topagunetxoak, ez da, izan daitezke, hemen aipatzen ditudanak. Eta hau ez da teoria hautsa, esan dut orain dela 20 piko urte gu Mondragon taldean hasi ginen teknikoki hau lantzen, eta konturatu ginen Mondragon taldea eta Fagor taldea honetara animatu baldin bazen, tartean Euskalan izeneko tresna batek eragin zuela, eta Euskalan izan zela Bailarako Euskara Elkarteek sortutako bultzadatxo bat. Orduan, Bailarako Euskara Elkarteek eragina izan zutela, 20 urtetan garrantzia handia izan duen kooperatiben alegin horretarako. Orduan, uste dut Euskara Elkarteen lanak gurutzatzen direla udalen lanekin, eta aipatu litezkela, lehen aipatu ditugun zerrendako gauza asko. Behar bada, Euskara Elkarteak udalen lan formalagoa edo angelu formalagoa angelu bultzatzaileagoarekin sustatuz, herriko enpresak identifikatzeko, sailkatzeko, pertsona gakoak animatzeko, konbokatzeko, jaiak antolatzeko, topaketak, eta abar udale. Lehen esan dugu, Euskararen gizarte erakundeen multzo zabala daukagula bakoitza bere esparruan
lanean, gehienak ez denak kontseiluan eratuta hain zuzen ere euskararen prozesuari elkarrekin bultza egiteko asmo esplizituz. Orduan, multzo horretan ere, batzuk gehiago edo gutxiago interpelatuak izango dira uinaldi honetan, eta aipatzen genuen, behar bada ikastolako edo eskolako guraso talde batek funtzioa bete dezake enpresa hori barrutik animatzen, beste ikastola edo eskola hortako gurasoak enpresa hortako langileak direlako, edo abar, ez? Ikastola batzuk horretan pila jarri behar dituzte? Bai, ez, euskaltegiek, hau da, bakoitza bere lanean dabil, bakoitzak ikusiko du zenbateraino baita ere dagokion edo ez dagokion erregintza zabalagoan ekarpena egitea. Ñabardura asko egin litezke sektore bakoitzean, horretan ez nahi sartuko, baina uste dut hemen danen ekarpena beharko dela, are gehiago, batzuen kasuan gainera, aukera berriak ekarriko dizkiela uinaldi honek beren sektorea berpentsatzeko, adibidez, helduen euskalduntzea uste dut ez dela berdina izango, lan eremuko eskala handiko uinaldi baten aurretik eta uinaldi horren ondoren, ez da. Hemen, bai euskararen gizarte erakundearen multzoaz eta bai udaletako langilei buruz, gogoeta bat egin liteke, ez da, eta da, euskaratik bizi, komila artean, euskaratik bizi den jende pila bat daukagu herri honetan, sektore anitzetan, eta ondo, eta eskerrak. Baina behar bada gertatu liteke baita ere, ez da? Horrek, euskaratik bizi den sektore guztietan, euskaratik bizi den jende pila bat egoteak arlo publikoan, aldo sozialean, behar bada horrek ez digu bermatzen, ez da? Goraldia edo kurbak beraka ez hastea ere, ez da? Eta gainera sektore bakoitzak izaten ditu bere interes propioak sortzeko eta bere inertziak sortzeko joera, ez da? Sektore bagara, baina mugimendu baten zordun eta egile ere bagara, ez da? Helduko diegu apustu berriei, zein da bakoitzaren ekarpena, ez? Beste plano bada kontseiluarena, hor galdetu beharko litzateke baita, uste dut kontseiluak pasa behar duela era bat, aro berri batera, jokabide eta harreman paradigma berri batera baita ere indar publikoekin. Eltze hori zutan jartzeko garaia iritsi zen, eta iritsi da. Eta hor ere, uste dut argi eta garbi, uinaldi honek hasieratik kontatu egin behar duela euskararen gizarte erakundeen multzoarekin, eta aldi berean euskararen gizarte erakundeen multzoak aleginak irauli behar dituela apustu, munta handiko apustu, serio honetan. Eta horrek segurazko ematen diola kontseiluari edo sektore honi gizartean bere burua berrasmatu eta indar errespetatu eta eragile bat izateko aukera. Berez baduena, ez da? Milaka langile, dozenaka mila bazkide, enpresa elkarte, naiz topagune biltzen dituen sare zabal honek, ez da? Formulatuko dugu badagoela, nolabait profil profesional bat deitu dezakeguna hizkuntza prozesuetako teknikari balioan niztuna, teknikari hauek ez dute egiten beren bizitza osoan erakunde batean lana, baizik eta nolabait beren jarduna da industria prozesuetan, erakunde publikoetako prozesuetan, segmentu jakine, populazioen segmentu jakinetan, merkataritzako prozesuetan, motivazio proiektuetan, erabilera planetan, aspektu guztietan, nolabait eskarmentu panoramikoa bildu duten teknikaria dira horietako asko, gehienak, danak, nolabait esan da, ari dira ekimen sozialeko berariazko enpresa espezializatu hauetan lanean, eta nik uste dut, segurazko euskararen etorkizunerako langile multzorik garrantzitsuena osatzen dutela, ez da? Uste dut zaindu egin behar dugula sektore hau, zaindu, handitu, sendotu, lehiaketarako baldintzak, prezioak, arnaz luzeagoko epeak eman, egonkortasunak pentsatu eta abar, ez? Eta aldi berean, sektore honen, eta oro har euskalgintzako sektore zabalagoen, arrobiaz ere pentsatu behar dugula, eta honetan lan indarraren prestakuntzaz pentsatu behar dugula, unibertsitateek, euskalgintzako erakundeek, eta erakunde publikoen da guztien artean, ez?
Bost sektore aipatu ditugu, baino falta dira, ez da. Hau da, aipatu ditugu, espiralean joan izan dugu, ez da. Eta espiralaren lehenengo bueltan euskalgintzako sektorean daude, euskalgintzako eragileak, ez da. Eragile publiko eta euskalgintza sozialaren eragileak. Baina, uin planteamendu honek eskatuko baita ere espiralen urrengo bueltako eragileen zeregin garrantzitsua, ez. Ari naiz, adibidez, enpresari elkarte ez, eta sindikatu ez, bereziki, uste dut, berebizikoa izan litekeela hauen ekarpena, beste eragile batzuk ere ahaztu gabe, baina ez ditut aipatuko nire ustez euskalgintzako bost eragile horien lana delako, espiraleko urrengo bueltako horiek aktibatzea. Sektore publikoak ibilbide luzea egin du honetan, eta aintzatetsi eta aitortu behar da hor egindako lana baita ere, baina esan ere bai hau ez dela erritmoa. Hau bereziki autonomi elkartearen kasuan administrazioko hainbat departamentu, osakidetza, ertzantza, beste fundamentu bati heltzeko garaia iritsi dela. Han lan egiten duen langile batek, tekniko batek galdetu zien, administrazioko langile batzuei, bueno, zuek orain duzuen euskara maila, ingles maila bazenute, bai? Eta ingles maila horrekin, euskararen mailaren pareko ingles maila horrekin Londresera bialiko bazintuztete lanera, zenbat hilabetetan jarriko zinatekete inglesez lan egiteko moduan. Eta erantzuna zen, hilabete gutxitan jarriko gineteke ingles maila honekin, inglesez lan egiteko moduan, ez da? Bueno, eta orduan zertan ari gara, ez dut hiperkritikoa izan nahi, ez dut jarrera maximalismotik ez dut hitz egin nahi, ez dut jarrera izan behar duela, orain arte egin duguna bikain, eta goazen aurrera, ez dugu atzera begiratuko. Baina uste dut administrazioari eta zenbait alorri beste erritmo bat eskatzea dagokigula, egin dezakegula, badukagula gaitasun politiko eta teknikoa egiteko, eta hortik irabaziko dugula sinesgarritasuna pausoak aldi berean eskatzeko industrian, merkataritzan eta zerbitzuetan. Kontakizun bat sortu behar dugula. Kontakizun bat sortu behar dugula aski sendoa, eta aldi berean aski malgua sensibilitate desberdineko euskaldunengana jotzeko, angelu politiko desberdinetara iristeko gai honekin. Zertan ari garen, zer nahi dugun alor honekin. Uste dugu badugula aski oinarri eta tresna hau egiteko, egoz euskararen inguruko diskursuen ikerketak sakonak, nolabait, esaten digu nolabait margena dugula euskalaren onarpen maila gizartean ñabardura lurraldeetan, baina solido xamarra dela, badaukagula non zapaldu, eta badugula gaitasuna diskursoa egokitzeko. Egia da antigorputzak sortzeari ere adi egon behar dugula, hau beste hitzaldi batean luzeago esan genuen, eta ezin dut hemen luzatu, antigorputzak sortzearen inguruan adi egon behar dugu, hezkuntzan zer gertatu den, halare uste dugu nolabait lan esparruko metodologia hauek orain arte behintzat jardun dutela antigorputz gehiegi sortu gabe, bai? Printzipio batzutan oinarritu delako, ezta? Azken 20 urtetako jarduna, ez? Erabilera ardatz, ez gara hainbeste ziurtagiriak eta ezagutza eta kurtsoak eta eskatzen, printzipioz, hasieran, bai? Euskal hiztunak protagonista, ez denei berdin, progresibotasuna, adostasuna erdigunean jartzea, borondatezkotasun progresiboa, ñabardurekin, eta azkenik plan hauen izaera metodikoa, neurtua eta ebaluatua, ez da? Zentzu hortan, uste dut ematen digula guzti honek aski lur, bai, antigorputz gehiegi, antigorputzak gutxienez kudeatzeko, bai, eta lurra solidutu denean urrengo pausuak emateko, borondateak eraikitzen joateko, orain arte 20 urtetan hala egin dugu lan. Behar bada beste alderako ere arriskua izan liteke, bai, goxo joatez prozesuaren errigorea galtzea, eta hor orekak bilatu beharko ditugu
metodologiak finduz, bai, borondatezkotasunaren eta arautzearen artean, progresibotasunaren eta eleginkortasunaren artean. Diskursoa ere zabalagoa izan behar du euskara planak sortzea baino, ez? Azkenean transmititu behar duguna da hizkuntza kudeaketa konplexua egitera deituta daudela munduan gaur egun munduko enpresa asko eta Euskal Herriko enpresa gehienak, ez? Eta hori ez dela egunekoen euskaraz hitz egitea, baizik eta nolabait hizkuntzaren baliabidea begirunez eta progresibotasunez txertatzea gero eta eskala masibo eta antolatuagoan, ez da? Eta guri ere, euskal gileei ere, dagokigula diskursoa fintzea, guzti honetarako, kontakizuna fintzea, 20. mendeko 2. eta 3. hamarraldira egokitzea gure euskaltzaletasunaren jarioa nolabait esan da, ez? Eta ez bakarrik malgutasunean ere bai, baina baita ere beste aldeko asertibitate puntuan ere bai, ez da? Eta heldutasun puntu bat iristen dela momentu batzutan, zenbait gunetan eta zenbait pertsonen aurrean esateko. Ia, nik ikasi nuen zure hizkuntza, barneratu dut zure hizkuntza, maite dut zure hizkuntza, erabiltzen dut zure hizkuntza, eta horri esker zu nirekin komunikatu zaitezke zure hizkuntzan, ez da? Ederki. Orain hasi zu ere, ez da? Pasei dira urte batzuk, bada garaia zuretzat ere, ez da? Uste, kombinatu behar ditugula, ez da? Diskursoak, malgutasunak eta nabardurak beti ere oinarriak ahaztu gabe eta hankak dardala egin diezaguten gabe, ez da? Nolabait esan da, eleaniztuna gara, jendekoia gara, eraman honekoak gara, baina euskarak lur hau bakarrik dauka funtzio batzuk betetzeko, ez da? Euskarak lur hau bakarrik dauka funtzio nagusi batzuk garatzeko, ez da? Bukatzen dut bi abaguneri buruz hitz eginez, ez da? Uste dut politika onaren gakoetako bat dela aroaren potentzialak irakurtzen jakitea. Eta aroa, euskaltasunaren aroa, potentzial berri eta landu gabeen aukerak ematen ari zaigula. Eta pasatzen uzten baldin badugu, balitekela berriro potentzial hauek parean berdin ez aurkitzea, ez da? Azalduko naiz, euskalgintzaren unibertsoan eta hortik barrurago dauden unibertso politikoan inoiz ez ditugu izan, orain ditugun baldintzak, horrelako munta handiko prozesu batean gehienok norabide berean eragiten jartzeko. Uste dut lehen aldiz gaudela, nolabait, eskala handiko prozesu batean lurralde desberdinetako eragileak, erakundeak, eta mundu politiko desberdinetako euskaltzaleak apustu koordinatu batean abiatzeko apustu nolabait baldintza mental eta politikoetan orain gaudela lehen aldiz, ez? Eta ez da xehetasun hutsala. Uste, desbloke hori orain etorri dela, orain iriki dela aukera leihoa, nolabait esan da, bai? Eta urte batzuk daramatzagula, erdi despistatuta aukera leiho hori benetan mamitu gabe, ez da? Uste, inoiz ez dugula izan oraingo egoera sorta, elkarlanerako oztopagarrienak diren pertsona eta jarreren olako ahultasun psikologikoa, ipar partekatu baterako autoridade moral bat artikulatzeko aukera, elkarlanerako begirunea indartzeko gogoa, potentzialaz ari naiz gehiago, errealitateaz baino, baina uste dut potentzial hori orain daukagula, eta akordio politiko bat erditzea ekar dezakeela, edo ekarri beharko lukeela. Landuz gero, jakina. Pandemia ostearen aurreikuspenak, uste dut ez digula ahazterazi behar aipatu berri dudan abagune hori. Eta izatekotan ere bi abagune nahaztea dagokigula orain, ez da? Aipatu berri dugun aukera leihoa eta pandemiaren distorsioa. Ez dezagun errezena egin. Konbina ditzagun bi abaguneak.
beherapenen anuntzio guztien erdian, uste dut beste zerbait ere irudikatu, planteatu eta aldeztu dezakegula. Bi abaguneon kombinazioa akuilu hartzea, eta korronteari aurrez aurre egin beharrean, albora egin, eta nolabait beste geometria politiko bat sortzeko lanean hastea. Eta hastea udaberri honetan.